Bueno, ni Ander naiz, eta Hernaniko bigarren taldeko jokalaria, eta aurten hartuten erronka da ekipoko zenbaitekin euskeraz erabat hitz egiteko ohitura. Azkenean behaieko joera dakate erderaz hitz egiteko, eta nik ere joera hoinekan eta erabakien aldaketa txiki hori ematea. Lehenbizi jokalari batekin, eta gerora beste jokalarien gana zabaldu eta erronka. Eta kontuatu naiz, inkonsienteki zenbat aldiz iten dugun erderara, baina positiboa naiz eta pixkanaka aldatzen nahi naiz. Mila esker. Ahridu, ari aidu, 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 aidu, adi.